independentistak gara. Eta hemen gaude gezurra, kriminalizazioa eta faltsukerian gozutuko direlako gure aurkako polizia operazioetan. Polizien esanetik edan dutelako askok egun guzti horietan eta ez dugulako aukerarik izan gure ahotsa entzunarazteko. Lehenbizi adierazi nahi dugu nolako impunitatearekin jokatzen duten kolore guztietako poliziek, gure herria. Herritarrok boterearen aurrean inongo babesi gabe gaudela salatu nahi dugu, eta arrazoi politikoen araberako jardunbidea daramatela poliziek. Iruñako komunipetatik hasi eta Guardia Zibilaren edo CRS-eren goi kargudunak arte. Guztiak dira polizia politikoak. Batzuk PSOE-ren agindura, besteak UNPren agindura, UPN-ren agindura edo PNV-ren agindura. Eurek nahi duten edozein euskal gazte baitu, torturatu eta espetzeratzen dute. Herritarroi gure burua defendatzeko aukerarik eman gabe. Bigarrengoz, polizia operazio hauek gauzatzeko eman dituzten arrazoien inguruan, poliziaren tunel beltzetik atera ostean ikusi dugu jendeari zer esan zaion eta zer leporatu diguten. Baina oso bestelakoak izan dira poliziaren eskuetan ikusi eta bizi ahal izan duguna. Kanpora begira erasoak leporatu bai dizkigute. Ere euren ziegetan oso garbi ikusi dugun gure militantzia politikoagatik atxilotu gaituztela. Gazte independentistak gara, eta Euskal Herriarentzat estatu sozialista eraikitzeko apustua egiten dugu. Independentzia eta sozialismoa oinarri dituen proiektu politikoaren alde antolatzen gara bakoitza gure herrian, eguneroko lanean, herriaren begietara. Ziegetan ikusi dugun horrekiko zutela ardura, gure militantzia politikoarekiko. Galdeketak eraso zehatzen inguruan baino, segiko kide izatearen autoinkulpazio baten bila mugatu dira. Euren helburu behienean, gu segikoak ginela aitortzea izan da, eta gazte antolakundearen inguruko informazio eske aritu dira etengabean. Beraz, kanpora begira esan dituztenak, gezurrak, kriminalizazio saiakerak eta ustelkeriak izan direla salatu nahi dugu. Beraz, garbi ikusten dugu, beldurra edatu nahi dutela independentziaren eta sozialismoaren alde antolatu eta borrokatzen garenon artean. Etena eragin nahi dute. Proiektu politiko honekin dudarik gabe. Euskal Estatu Sozialistaren proiektuarekin bat egin eta borrokatzen garen gazte belaunaldi berri honetan. Asko dira hori erakusten duten frogak. Barakaldoko azken operazioan, gure gaztetxea, base de operaciones de la kale borroka zela esanez, nola bidaltzen dituzten kolore guztietako poliziak herrietan garatzen ditugun dinamikak etetera, gaztetxeak ixtera, okupatutako etxeetatik desalojatzera, udaltzaingoa bera ere nola erabiltzen duten hiri batzuetan gazteon artean beldurra nagusitzeko, ekimen guzti horiek helburu bakarra dute. Kalean, independentziaren alde antolatzen garenok, borroka egiteari uko egitea. Hirugarrenez, operazio hauetan ere garbi ikusten dugu honakoa. Borrokatzea merezi du. Borrokari esker egungo bi estatuen eredu kapitalista zalantzan jartzen dugu. Borrokaren bidez lortu dugu herri hau aukeraz beteriko eskenatoki batetara ekartzea. Eta borrokaren bidez ari gara lortzen boterea. Egungo egitura zalantzan jartzea. Horregatik, kriminalizazio, atxiloketak, torturak eta espetxea. Euskal gazteok ematen dugun urrats bakoitzeko, euren buruaren defentsan, polizia, epaitegi, mekanismo guztiak abiarazten dituzte. Azkenik esan nahi dugu, antzua dela euren estrategia, erabat esterila. Atxilotu gaitzakete, torturatu, espetxeratu, kalean jasartu, mehatxatu, jarraitu isuna jarri, nahi duten guztia. Baina guk ordezkatzen duguna, suntsiezina da. Euskal Herrian gazteria independentista kolektibo indartsu, antolatu eta borrokalaria da. Euskal Estatu Sozialista eraikitzeko determinazio guztia dugu, eta ez gara kikilduko erasoen aurrean. Momentu gogorrak biziarazi dizkigute, orain guri, aurrez beste batzuri eta gero ere izango dira. Baina ez dira aski izango ongi antolaturiko gazteria errebelde eta borrokalari honen aurka. Gezurrak gezur, independentziaren eta sozialismoaren, autogestioaren eta askatasunaren, eta finean gazteon eskubideen alde borrokatzen jarraituko dugu. Gazte taske garelako irabazi arte.